3 hilabete damazkie, Tolosaldea buseko eta bereziki urbanoko langileak greban, beraien aldarrikapena da lan baldintzak hobetzea eta gehien bat enpresarioekin edo esertzea, hizketan eta negoziazio baten hastea. Zerbitzua udaletxeari dagokio, baino badirudi ez dela erresa, enpresa eta langileen arteko hitzarmen hori edo hizketa hori aurrea eramatea. Lehenengon Amarotzekok eskatu genuen langileekin bilera bat, esplikatzeko beraien egoera edo beraien aldarrikapena zein zan jakiteko, eta ulertu genunen beraien egoera elkartasuna adierazi genien, eta batzorde bat sortu zen, batzorde iraunkor bat, eta saiatu ginen udaletxekoekin hitz egiten. Baino erabiltzaile bezala eskatzen dugu egoera edo arazo honen aurrean negoziatzen jartzea edo behintzat enpresarekin pausu hori emateko moitzea zerbait. Eta segituan jaso dugu babesa, komertziokoena eta auzo desberdinarena. Auzo batzuk ez daukate ordezkaritzaik, orduan daukatenekin saiatu gea biltzen eta horrela eraman dugu aurrea Tolosa mailako manifestazio hau. Hasieratik ezarri ziren minimoak, badirudi legeak edo ezartzen dituela minimo horiek, izan dira 8, hau da, 25 zerbitzu egiten zianetik 8ra pasadia, eskaintzen dira eskolatakoak bai, goizeko 7:00-takoa, 5:00-takoa, besteren bat, ziurtatzeko ikaslei edo eskolakoei beraien baldintzak edo ez zaizkiela bermatuko. Jendean aldetik eta ondo, beti etortzen dianak ondo, genekin egun arraro xamarzala, zubia edo jai egunak ziela medio, eta horre ondia baita ez langileak, beraientzat ez dala bat ere erresa, azkenen behaiek aurpegia eman behar dute, eta eskertzen zaie beraiei de apoiatzea manifestazioa. Egiten aigea Tolosako urbanoaz, baino beraiek, langileek, hor aldarrikatzen dute baita Tolosaldea bus edo herri txikietara dijoazten zerbitzu horiek ere konpontzea edo beraien baldintzak hobetzea. Beraiei eskatuko diegu laguntza pixka bat, guia batzorde iraunkor bat sortu dela, baino jendearen bultzada eta indarra behar deula aurrea iteko, zen bestela ikusten aigea egoera zaila dela.